elkarri irakurriz dinamika hau, buktegiko jaialdiaren baitan egiten den dinamika oso polit bat, lehenengoak erakutsi digun bezala. 3 idazleri gai bat ematen zaizue, zuen kasuan zaintza izan dena, eta 3 idazle hauek zaintzaren inguruan idatzi dute. Zaintza abiapuntutzat hartuta, ez igual zaintzaren inguruan bere horretan, baina bai behintzat zaintza hori abiapuntutzat hartuta. Eta gero aitzakia horrek hemen elkartu zaituzte 3, eta gutxienez konpartitzen duzuena bada abiapuntu beretik zerbait idatzi izana, eta batez ere elkarri irakurri diozuela. Maitane Perez, idazle eta antzerki ekoizle iruindarra da, eta berak esaten duen bezala, holtza gainean zoriontsu den aktorea, ezta? Miren Gorrotxategi, idazle azpeitiarra, itzulpengintza ikasitakoa, okerrezpanago, eta gaur egun hezkuntza arloko langilea omen zara, baina 2 liburu badituzu idatzita, eta horrez gain, horietako bat zinemara eramana izan dena ere bai. Eta Ugaitz Agirre, gaur pixkat anfitrioia edo usurbildarra, eleberri bat kaleratuta daukazu, eta Noauako kolaboratzaile ere ibiltzen zara, orduan, usurbildar jatorra. Ez dakit zerbait gehitu nahi duzuen. Ez. Ez dakit hori, elkarren berri zenuten edo ez, elkar ezagutzen zenuten edo ez, baina gutxienean elkarren ipuinak irakurri dituzuenez, pixkat ipuin horien bidez elkar ezagutzeko aukera izango zenuten, eta horregatik eskatuko dizuet bata bestearen ipuinak laburtzeko, laburtu, zuen zertzeladak azpimarratu dituzuenak esan, zerk deitu dizuen atentzioa besteen ipuinen irakurketatik, eta alde batetik helburua da ipuin horiek norbaitek irakurri ez baditu, pista batzuk ematea. Lehen esan dut spoilerri gabe, baina gero ipuin guztiak destripatu dituzte. Baina, libre sentitu, nahi duzuen esateko besteen ipuinen inguruan, eta elkarri gehitu nahi badizkiozue komentarioak edo proposatu nahi badituzue bestelako bide batzuk ere, ondo. Eta irakurri dugunon, ipuinak irakurrita ditugunon kasuan, igual interesantea da ere ikustea bakoitzak ze irakurketa egin duen, seguru hemen gauden guztiok irakurri dugunok, irakurketa diferente bat egin diogula ipuin bakoitzari. Orduan, Maitane, hasiko zarazu ugaitzena laburtu edo nahi duzuna esan. Ados. Nik ugaitzez nuen ezagutzen, eta bere ipuinaren harira pixkat ezagutu dudala esan dezaket, edo uste dut. Batez ere, klabe oso garrantzitsu bat egon da, eta izan da umorea hartu duela berak lan tresna bezala. Zaintza gaia hartu eta desobedientzia lan bat egin duela. Hau da, zaintzan zentratu ordez, zaintza baten inguruan gertatzen den guztia landu duelako, eta hori oso ederra iruditu zait, ni oso formala naizelako, eta batean esan dut, hau ere egin dela. Eta, bere ipuinan erentzian, pertsona batek erentzian jasotzen du arrautz bat, ate arrautz bat, eta 30 egunetan zaindu beharra dauka, gaztelu bat jaso ahal izateko. Orduan, baina familiako osabaitze guztiek ere, badaukate erronka bat, eta da arrautz hori egun desberdinetan apurtzea lortu behar dute. Segun nork apurtzen duen arrautza, gaztelua berantzako izanen da. Orduan, oso divertigarria da, osabatzaile bakoitzak aukeratzen duten estrategia, teknikak erabiltzen dituzten, eta nola protagonistak arrautza berarekin daraman leku guztitara. Eta ez dut bukaera destripatuko, ez dakigu nork geratuko duen gaztelua. Baina, iruditu zait, ironiaz betetako ipuin bat dela, hori gauzei beste ikuspegi bat emateko askatasuna eta konfiantza sentitzen duen idazle bat dela. Esan duen bezala gaitik ateatzeko eta nahi duena egiteko, eta hori oso ederra da. Eta gero,
iruditu zait begira zinematografiko bat badagola hor. Osea, nik pelikula bat ikusten nuen denbora guztian. Irudiak oso akzio, ez dakit Tarantino bat izango litzateken edo ez dakit olako umore beltz bat daukana. Ez dakit. Hori, ja. Ez dakitu gai zerbait gehitu nahi duzun edo... Nik uste baiet, zera badula, egia esan, hortikan joan nahi nun, txista bat egin nahi nun. Orduan, bai, gero igual komentatuko da, baina bigaiak aukeran eman zitunean, bai batekin, bai besteakin nik uste ez dakit ezer. Orduan, humoretik nahi dut, ez dakit zeba, baina humoretik, eta hola izan zen. Ez dakit, lortu baldin bat ondo. Bueno, eta jake hitza zure gain dagoen, Mirenen ipuina aurkeztuko duzu edo zertzela batzuk emango dituzu? Ba, Mirenena, bat guztua eta guztua irakurlet eta bai ditula txanpon baten bi alde. Bi estena daude, batez, eta protagonista izena naztu zait, Idoia. Idoia da, bere ama gaixorik daka, eta bisitan joan zaio egun baten. Eta lehenengo estena hortan kontatzen da, batez ze harreman duen bere amakin, baita ere bere ahizparekin nolako harremana dakan, hau atzerrira joan baita lanera, orduan ama gaixo dago eta aman zaintzarekin zein arduratzen den. Ama gaixo baldin badago, edo ni, edo aita, hor dagoela baita ere, gero mediku bat lehenengo ateratzen dena etxetikan eta kargu hartzen dio edo nola etzan bada medikoa esalde junda etxetik eta nola ez da bada esalde jungo deitu baldin badezu larrialde eta ez larrialde hortuta zenulako. Eta hor nola nahi duen amak denbo guztien Idoia bere ondoan egotia. Eta aldi berian, ja lehenengo pasarte hortan komentatzen dena bere senarra edo bere bikotea, aidala, ea noiz etorriko den afaltzea edo geratuko den edo ez. Eta gero horrek ematen digu paso, behin etxea itzultzen denean, bigarren eszenako, dela ikusten dugu bikoteak seme bat edo ala bat izan nahi dutela, eta horren bueltan, seme ala bat izatean bueltan, bakoitzak, bikotean bai mutilak, bai neskak, zeri ematen dion garrantzia. Eta batek nola ematen dion garrantzia, nola esango nuke, iteai bakarrik, esanet, eduk ezagun eta jazta eta gertatukoa gertatzeana, eta beste nola diteko ikuspegi handigo bat edo itentun galderak, igual nik neonik nitunak planteatuko. Baina, botatzen dizkio eta hona da, ze dena gertatzen da, mutilak sexua eduki nahi du, eta sexua eduki nahi hortan, ateatzen dira gerozta galdera potologoak bata bestean atzetik, eta zentzu batean, batzuen, zer ridikulo edo ez, hortxe dago, ez dakit, ari horren gainean, soko horren gainean, ze aldeta eroikoan, edo egoera ridikulua da, edo serioa da, ez dakit. Eta horrek klasi egin dit, bere zeukidu, bai, eta pixkatola, eta alegia, gero batean ateatzen da txanpon baten bialdiak, eta guai da ikustia, ez soilik, eta pertsona batek nola bialdiak bizi ditzazken. Eta, guai, oso politia nola bola osoa agertzen den. Bai, nik uste, bai, ados aipatu duzunarekin, ez? Idoiak bere amaren zaintza zama bezala bizi du, eta lehen Bilbaoren poeman irakurri dutenean ere, etorri zait burura idatzi nuen ipuina, ez? Ez du nire ama bezalakoa izan nahi, baina azkenean nire ama bezalakoa izango naiz. Eta Idoiak ez dio erentzian hori pasatu nahi bere ondorengo horri, ez? Eta ikusten du, ezinbestean gerta daiteken zerbait dela, ez? Berak ere, egun batean zaindua izan beharko dela, seguru asko denok garen bezala neurri batean, ez behar dugu zaintza hori.
Eta zaintza planteatu nahi nuen eta oheko, bi estenak gertatzen dira ohean. Bata gurasoen ohean gertatzen da, amaren zaintza hori, eta gero bikotearen sexu harreman horren hasiera horretan, ez dakit nola bukatuko den, baina hor daude, eta bi planoetan, ez bata gaixo eta agian bizitzaren amaieran dago, eta beste agian bizitza sortzear. Eta burruka hori dago, eta zaintza beraien eztabaida hori da, ez? Zaintza beharretik egiten dugu ala maitasunetik, ez? Eta zaintza zer da, fardelak aldatzea zaintza da, eta gaixo dagoenari eskutik heltzea zaintza da, baina maite duzun hori eskuan ferekatzea ez da zaintza, edo etxera itzuli eta tuperrak garbituta aurkitzea ez da zaintza, ez? Pixkat hortik. Maitaneren ipuina aurkeztuko diguzu. Bai, Maitanek bi eskaini dizkigu baten prezioan, ze ipuina idatzi digu eta aguakatea zaintzeko gida ere eman digu. Eta gero esango digu, jakin nahiko nuke, benetan jarraitu dezakegun gida hori, aguakate landare ateratzeko edo ez. Nik uste, Maitaneren lanak, niri behintzat, interpretatzeko, irakurtzen nuen bakoitzen ez, zerbait zertzela desberdinak ikusten dituen eta interpretatzeko agian aukera desberdinak. Aurreko elkarri irakurriz saioan ere atera da, zaintza hitzak balioa galdu duela, ez? Eta pixkat utxala bihurtu dela, eta hori uste eta hasieratik aipatzen duela Maitanek. Gainetik azalduta A da protagonista, eta badakigu daukala harremana isa batekin, horre agertzen da nonbait, eta erabakitzen du hastea aguakate baten zaintzan, ez? Eta hausnarketa asko daude aguakate horren zaintzaren inguruan. Nik behintzat ala interpretatu ditut, ez? Gero zuk azalduko duzu ala den edo ez, baina, nik behintzat, bere zaintza horretan, ez dakit, nik A horrek bere burua zaintzen baute dakien, eta aguakate horrek zaindua izan nahi ote du, hori ere hasieratik botatzen digun galdera da, ez? Zergatik zaintzen dugu. Zaindua izan nahi duelako, aguakateari inork ez dio galdetu zaindua izan nahi duen. Eta ez ote da ikuspuntu egoista bat, ez? Gure zainketa hori. Eta, gero dago, isarekin harreman hori, badirudi maitale esporadikoak edo direla, eta isa ez du zaindu nahi, edo bai, edo zalantzan dago, eta agian proban ari da aguakate horrekin, edo ez dakit, berak argituko digu hobeto, ez? Eta amaieran, berak deskribatzen dugu isa ezetasun leku eze batetik datorren modura eta A leku lehor batekoa da. Baina esaten dugu ezetasunak azkenean aguakate landarea ere ito dezakela, ez? Eta arriskutsu ere izan daitekela. Drenaje hori behar duela nonbait. Baina bukaeran ezetasuna dago. Beraz, ezetasun hori, ez dakit, berak asmatzen duen bere burua zaintzen edo isa hori iristen den, edo hori Maitanek kontatuko digu. Bai, nik jolastu nahi izan dut bi zaintza horiekin, bai harreman pertsonal batetan suertatu daitekeen zaintza hori, gehiago, etorkizunera begira, nola batzuetan kezkatzen garen pertsona hori zaindu beharko dugulako noizbait, eta pertsona horrek ez badu bere burua zaintzen, eta zuk hori ikusten baduzu, esatu ze puntutaraino, ni prese ongo naiz gero bera zaintzeko, berak ez badu bere burua zaintzen. Hor zegoen bataila hori alde batetik, eta orduan gero aitzaki bezala hartu nuen aguakatearen zaintza metafora bat egiteko, eta kapitulo bakoitzean metafora hori lantzen saiatu naiz. Aguakatea horrela hasiko zaizue? Ez dakit, uste dut ez. Pauso gauza asko, hor kriba handia egin dut orduan, ez dakit. Baina, saiatu. Eta, bai, bere burua zaintzen ote dakien nik ere ez dakit. Hor jarri dut baita ere planteamendu hori, zenbateraino dakigun gure burua zaintzen, eta orduan zenbateko beldurra ematen digun bestea zaindu barko dugula hori, inkluso agian beste pertsonak ez du zaindua izan nahi. Eta hala ere gu, kezkatzen ari gara lehenagotik zaindu beharko dugulako, baina agian pertsona horrek horrela bizi nahi du, eta igual bizi nahi du gutxigo. Edo beste, eta orduan hor, borroka hori bai.
Eta hasieran aipatu duzuna, zaintzak balorea galdu duena baino gehiago, hitzak igual, ez? Osea, zaindu, emezuetan, zaindu zaite, baina zaindu zesan nahi du, beste pertsonak nahi duena egingo du berdin. Osea, zuk zaindu jartzen diozulako ez du bapatean motelago gidatuko edo, ez? Orduan, bada zaindu, bai, zaindu zu. Nik ez dakit zainduko zaitudan edo, ez? Zu zaindu, eta pixkat pilota kanpora botatzea bezala, ez? Eta, bueno, pixkat horrekin jolasean ibili naiz. Bai, netzako ere izan da nahiko ipuin esperimentua. Eta oso ondo pasa dut. Hori da ni... Bueno, aipatzeagatik igual, edo kokatzagatik, niri oso kuriosoak iruditu zaizkit, ipuinei jarri dizkio zuen izenburuak. Ugaitzen ipuinaren izenburua da Arrautza Kosmikoa. Ja, ez, Maitane aipatu duzu umorea egiten duela, nik uste du ja izenburutik asmatzen duzula umorea egiten. Mirenena Lokanta, eta Maitanerena Aguakatearen zaintzarako gida. Jakinda, lehen pixkat aurreko solasaldian aipatu dugu pertsonaien izena aukeratzerakoan badagoela hor autu kontziente bat. Esango nuke ipuinaren izenburua aukeratzerakoan ere ez duzuela badazpadako autua egin. Ez dakit, hasieratik argi ikusi zenuten izenburu hori, edo nola iritsi zarete izenburu bat jartzera zuen ipuinari? Ba, nik egia esan da, nik banekien zeri buruz hitz egin nahi nuen, zela orain bota dudan movida hau guztia, bestea zaintzeko sentitzen dugun beharra, bestea zaindua izan nahi duen ere ez dakigunean, eta gainera dela etorkizunerako beldur bat, ez dela momentuan. Ja, aurreratzen garela eta zaintza horrek beldurra ematen digula, nolabait horri buruz hitz egin nahi nuen, eta ez neukan ideiarik nola. Igual 4-5 zagitzen bat saiakera egin dituen, estilo eta marko ezberdinetan. Eta bapatean Aguakatearen atopatu nuenean, esan nuen, jazta, hau da titulua. Oso argi ikusi nuen Euskarria izan martzuela titulua eta gainera urruntzen gaituelako pixka bat gaiatik. Ez dakigu oso ondo zer irakurriko dugun eta hori gustatzen zait. Bai. Gero estekak urdinez jartzen dituen, eta lagun batzuk esan diate saiatu zirela. Nik ere bai probatu. Klikatzen. Baita, oso ondo pasaet. Eta gero ez doa senyora, baina. Orduan bai, nik izenburua, marko hori topatu nuenean izenburua oso argi izan nuen, jazte ez nuen. Bai, bueno, nire kasuan lehen aipatut, ez, zaintza zer da, zaintza da zaindu behar duenak zaintzea edo harremanak ere, zuk aipatzen zenuen, ez, harremanak ere zaindu behar ditugu eta elkar zaindu behar dugu, zaintzeko behar hori ez dagoenean ere, ez. Eta amarekin ohean dagoenean idoia amak eskatzen dio lokanta bat abesteko, eta berak, nola hasiko naiz baina abesten, zertarako nahi duzu abestea, ez? Abestea ez da beharretik egiten, abesten dugu, nahi dugulako, ez? Eta esaten dio, ze xamurragoa, ez? Maite duzun pertsonari goxo-goxo abestea baino. Eta bera ez da gai, eta etxera joaten denean, bere mutilari edo bikotekideari eskatzen dio abesteko, eta gaur ere zeharo ridikulo sentitzen da, ez nola abestuko dizut. Eta horregatik, zaintzaren beste alde hori, alde sentsibleago edo goxoago hori edo bihotzetik egiten hori ukitu nahi nuelako aukeratu nuen lokantarena. Ze txikiekin egiteko ez daukagu arazorik, baina. Eta neria, hasieran beste bat, zekan ate Arrautza besterik eta ego latinez jarrita baita ere. Baina, ez dakit, zerre falta ditzen, eta ego dau pasarte bat, badago detektibe bat, pixkat, zaintzen duna, ziurtatzen duna, noiz puxkatuko den Arrautza. Eta orduan, hau hasten zaio galdera atiteo bakizu, hinduismoan lehenengo gauza Arrautza kosmiko bat zela, horako zela, eta orduan zen, zentzu emateko honik jarke jarrieten, titula emango dut. Eta hola bihurtu zen titulo. Beste erabilita, baina bai Arrautza bat ez zijoala. Eta titula izan zen gero, moldaketa zentzu emateko justu esaldi hori. Edo bintzat, erabilera bat. Hor, behatzeaz gain. Naiztak gero bukaeran berriz planteatzen duen zergati bat eduki dezakela esaldi hori, baina bueno. Bueno, igual, Arrautza bat hartzen dugun urrengoan unibertsuarengan pentsatuko dugu, igual. Bueno, pixkat, ari gara hemen zaintza, bueno, sartuko gara kontzeptuan bete-betean,
zuei enkargatu zizueten zaintza ardatz hartuta zerbait idaztea, eta ikusi dugun bezala bakoitzak oso gauza diferente bat. Idatzi du erantzun diferenteak eman dizkio zuen zaintzaren gai horri, eta nork berea idatzi ondoren irakurri duzue besteena. Galdetu nahi dizuet, zuek pentsatu zenuten zerbaiti buruz idaztea, zaintza abiapuntutzat hartuta, baina laburpenez, besteen ipuinen laburpenez haratago, zer sentitu duzuen besteen ipuinak irakurtzean? Nola izan liteken zuenaren hain desberdina den erantzun bat ematea gai berari? Nik adibidez, horra hasita, noiz idatzen, justu gauza gehienak bezala azkenengo momentuak utzi nun. Eta kasualitatez ja buztu bukaera hola zen, eta banekin zatidatzen idazten jarri behar nun. Orduan, jartze hortan, kasualitatez ize bat inglesatu eta uzintzeon. Orduan, izan zen lehenengo, bigarren gauan pasanula eta hantxe idatzi nuen. Orduan, zan erabatea, inberdet, gertatzen edana eta idazen izena bi mundu, ez berdin. Orduan, bestetan ez, mirenenien bai ikusi etoi zaintza, orain edo izabakin eta zaindu berroi zer dan, eta nik horretik ikusten nun, ontaz ez dakit, enaiz ikusten horreit idazteko eta geho baita ere ez dezu panfleto bat idatzi nahi. Hoi da, lehenengo hau zein nahi ez nuna. Orduan, bai ikusten nun, nik hau ez nuke ingo, baina ze ondo islatzen den adibidez beste batian errealitatea, eta idazturen bai ikusietela, justu idazteko garai horretan ikusten nahi nuna, ipuño horretan, eta izan da. Nahi ez litzaidak atako, baina jendeak ze ondo iken duen. Nik ugaitzena, umore asko dago, nik delirantea esango nuke dela, eta momentu baten giza baliabidetako arduradunak edo esaten dio, ez? Halako burutazioekin, agian baja hartu beharko lukeela, ez? Edo psikiatrikoan sartu edo halako zerbait. Ikaragarri gustora irakurri dut, aipatu du Maitanek ere, ez? Pelikula bat, ez nik pelikula asko ikusi ditut, edo estena asko bata bestaren segidan, Scorsese ere aipatu duzu, ez? Eta oso bisuala izan da, eta irrifarre batekin hasieratik bukaerara. Baina irakurraldi bakoitzean baita ere, zenbait gauza aurkitzen zenituen, ez? Edo herentzia horrek familian bertan, ez? Obus bat ere botatzen dute okerrezpan hau, eta ze deskalabro sor dezakeen, bikoteak etxetik alde egiten dio, baliozko gauza hori daukarean etxea guztiz babesten du, mundutik isolatzen da, ez? Eta bueno, bai. Eta Maitaneren kasuan berriz, zera bera, ez? Formatua bera egiteko modua oso originala eta polita irutu zait, eta metafora horiek gero bakoitzean, eta amu hori gainera, ez? Klik egitera behartu gaituena. Blog bat bezala da. Bai, hori da, blog bat. Eta lehenengo, wiki bat izango alitz, kapitulu guztiak, eta azpen, 35 iruzkin, ematen dezu, ez doa inora. Berri zabaltzen dezu, PDF-an zabaltzen dezu, eta bigarren guan da erorin gozea. Eman ingo jozu, bai. Edo apak edo atatzen dira. Nahi baldin badezu jakin zure aguakate landarea dagoen lurrean pH zen batekoa den, deskargatu apa. Hemen, baina, bueno, ondo dago, formatua guzaldu zen. Dago lotura guztik momentuko egoera, gehi aguakate bat zaintzeko prozesu hortan eman berdian urratx guztik. Egia danik, neria nola kontatu ez nekien momentuan etorri zitzaizkian landare, hasieran orkidia batekin hasi nintzen, baina oso aspergarria zen orkidia. Eta hasi nintzen, ez zuen jukurik ematen, eta hasi nintzen aguakatearen zaintzari buruzko webguneak irakurtzen. Baina irakurtzen, ea nunbaiten gako bat topatzen nuen nerea kontatzeko, ez hartzeko gida osoa, eta ureztatzean, eta urarekin, ez dakiz, pero no. Ongarria botatzeko hortan, eta batean ikusi nuen hori struktura, hemen dago, zure horrean dago, kendu informazioak sartu zure historia,
Eta markoa, bai ez dakit, aurkikuntza ederra izan zen niretzako. Eta, bueno, bai, komentatu duzunarekin, niri iruditu zait izugarrizko ariketa polita, ba hori ikustea, ze hiru gauza hain ezberdin, baino aldi berean, ze gertukoak, ez? Nik adibidez zurearekin irakurtzen nuen, da esaten eski hau da. Osea, hau dago benetan, ez dakit nola baiteko errealitatea aztertzeko sentsibilitate bat daukazula ederra ze benetan elkarrizketa ematen du norbaiti grabatu diozula. Eta hori ederra da. Ni gainera aktore bezala antzerkian asko landu nahi dugun zerbait da gauzak artifizialak ez izatea, edo ez ematea artifizialak direla. Eta hori iruditu zait, ederra eta oso egitura simplea dauka, ipuina oso formatu moduan oso simplea da, baina barruan daukan karga izugarria da. Niri pertsonalki nahastu nau, gainera amatasuna eta zaintza eta amatasuna zertarako eta maz bazara nork zainduko zaitu, hor galdera hor dago, tan. Eta, klaro, pues, badago realitate bat oso... Eta gero gaitzena, flipatu dut. Osa, zinintzeneako zen, esto de ke ba? Eta zaintza, eta nire buru eskolan oso formala izan den pertsona honen burua, buru zuzena, batean, baina zaintza, non dago zaintza? Baina ez du hitz egingo zaintzari buruz. Hasierakoan da, gero, engantxatuta eta detektibea agertu zenean, da familiak burbuila plastiko hori jartzen duela etxe guztian, leiho guztitan inguruan. Mesedez, eragin dezagun pelikula. Mesedez, iruditzen zait. Eta pena bateuk, ipuin bat da, ipuinak daukan luzera, baina nik familiar bakoitzaren estrategia... Landu, ez da? Hombre. Osa, ingo nuke kapitulo oso bat bakoitzakin. Nola eraso egin nahi dioten, eta bakoitzaren modua da... Eta gero jolaste duzu asko irakurlearekin ere, bai. Hau guztia, eta hau guztia gertat ziteken. Baina ahaztu zazue, ze hau ez da gertatu. Beste mobila da, Osea, hori bai. Hori da, botez ebe azkenengoakin. Osea, atxakin aitarekin dagonean. Bai, aitarekin dagonean. Eta azkenengoa, eta bere pelikula montatzen du, pelikulan barruan, eta pelikula bada. Eta aitonaren pertsonai hori. Aitonaren pertsonaia bere zaintza ere aitonarekin egon dela suposatzen dugu. Ez, azkenean gizon zahar bat, familia handi batekin zaindua izan da seguro, baina tipoa tirano bat da. Orduan, karo, denek gorrotu dute. Baina hala ere, denek nahi dute bere herentzia hori, ez? Eta orduan hor dago, bueno, bai, oso polita nola bakoitzak hartu duen zaintza eta egin duen ezuera. Bueno, pixkat, Maitan, ezuk esan duzun horretatik tiraka, niri iruditu zait, Ugaitzek eta Maitanek biok pixkat iskin egin diozuela zaintzaren gaiari, edo behintzat erabaki kontziente bat hartu duzuela denoi bote prontoan zaintza entzunda datorkigun hori alboratzeko eta beste leku bat emateko. Eta miren zukagian gehiago heldu diozu, denoi bote prontoan datorkigun zaintzaren zera horri, baina hala ere, buelta ematen diozu, pixkat badagor beste ertz batekin jolastu nahia, lehenengo solasaldiko galdera batera bueltatuta, ez dakit erabiliaz iaia banalizatuta daukagun kontzeptu honi pudore pixka bat hartu diozuen eta horregatik egin duzuen biraketa literario bat, edo ez dakit zuentzat sama bat izan den zaintzari buruz idaztea, edo kontrara abagune bat den pilpilean dagoen gai bati heltzea. Lehen aipatu dutenean bezala, bi gaiak aurkeztu zizkigunean, biak ere oso inbeste entzunak ez. Baina justu zaintzaren gaia bazen nire inguruan oso bizirik zegoena, eta momentu horretan elkarrizketa asko ari nintzen izaten nire inguruan horri buruz. Eta esan nuen, ahots hauek guztiak sartu nahi ditut nolabait, ipuinean.
Eta azkenean ahots horiek daude batik bat protagonistaren gogoeta horietan, ez? Eta bai amarekin, eta bai gero bere kabuz, eta bai bere bikotekideari botatzen dizkion zera horietan, ez? Baina bai, arrisku hori bai, ez? Eta batik bat gaia ala zuzen hartuta, ez? Eta ze berri ekarriko dut, baina ahots horiek nolabait nahi nituen paperean jarri, eta ez dakit lortu duen, baina saiatu naiz behintzat. Nire kasuan, bai izan zaka, lehen komentatutakoa, bai zaintzakin da, bai energiakin, zan ze esango dut, topikotan erori gabe. Eta beldurra hundina izan. Aukera eman zegun, bat edo beste esan nion aritzi jarri dozein, zeintza tokatu zen eta hoxe, topikotan ez erori. Orduan bai izan dela, kontzienteki, erabili zaintza nahitzakia, baina ez beti pentsatuko genuen gauza horri buruz hitz egiteko. Zebanekin bestela topikotan eroriko nintzela eta... Nik egia esan da, zaintza egokitu zitzaidala, tokatu zitzaidala ikusi nuenean, egin nuen, bai izan nuen momentu bat, eta egon nintzen blokeatuta, nahiko blokeatuta denbora luzean, hogetzek esan duen bezala, denbora dago, ingo dut azaroa, abuztuan, eta hor utzi nuen, baina bueltaka ez, eta gauza berdina gertatzen zitzaidan, pixkat topikoetan nola ez erori, gaina pereza ematen zidan, segun ze gaietan sartu eta hola, eta orduan hasi nintzen pentsatu nuen, eraman beste ies egin maitane, disfrutatu, landaren zaintza. Eta orduan hasi nintzen landaren kontuarekin, baina gero nire buruari esan nion, txein. Zergatikan benetan sartzen lokatzetan. Nik neukan hor nire historia pertsonal batetan gertu dagona ipuin honetatik, zaintzaren gai hori hortzegon, izan zaitez hausarta, hartu hau, erabili. Eta orduan hor nahaztu zitzaizkidan bi gauzak, baina bai hasieran izan zela eskapea eta gero nolabait gaia bai sartu egin dut edo gaian sartu egin naiz. Uste dut, igual kanpotik ez du ematen du iesa gehiago, igual iesa izan zelako lehenengo motorea. Baina bai, sentsazioa bai daukat azkenean bai hartu nuela herramienta pertsonal hori eta osartu nuela, baina bai, rezelorekin, pixka bat beldurrez, bai. Nahi, esan, uste toi dakala azkenean olako gai bat, pilpilen edo, toki guztietan da honean, eta gero zerbait berria egin nahi izate hoi, ez izatea ez hau egin da do, edo egin baldin bado okerro egingo dut. Beti nahizu zerbait berria, tal baldin bada hobeto egitea, eta nik esaten ze aporta ezaket nik hortan. Esaten nun, zero. Hartuta normal edo zeinek zeintza dago, ontaz hitz egingo du. Horren nun ez aportatuko, orduan beste bide batetik. Seguro sentitzeko baita ere, bestela zabiltza, ezagit, ez zutzako idazten baizik eta beste batentzat, eta ez zaude guztua. Bai, baitan ezuk aipatu duzun horretatik pixkat bai tiratu nahi nuen, ze, alde batetik amua bota dizuet iskin egin ote diozuen gaiari, edo gutxienez beste buelta bat ematen saiatu zareten, igual, zaintza badelako gai oso, kontzeptu oso, ezakit, kontuz ibili beharreko bat badirudi. Baina ez ote dagoen, Mirenenean uste dut argia dela paralelismo hori, baina, ezakit, Ugaitz eta Maitan erenean, batean arrautza, bestean ahuakatea, ez ote dagoen paralelismo bat ere hor pertsonen zaintzarekin, ez? Ahuakatea edo arrautza izan zitekeen, adibidez, Mirenen ipuineko beste pertsonaia bat ere, ez? Ahuakatearen eta arrautzaren lekuan jarri daitekeela pertsona bat ere. Ez dakit, paralelismo hori nahita egin duzuen edo ikusi duzuen, edo... Bai, nik erabat gainera saiatu nintzen, gero ez dakit horrekin ez nintzen oso konbentzituta geratu, atal bakoitzak benetan logika dozentzu edo nik eman nahi nion logika dozentzu hori daukan edo ez, baina bai saiatu nintzen, ahuakatearekin eman behar diren pauso horiek nola bizitzen dituen berak bere bikotearekiko, edo bere bikotearen zaintzarekiko, hobeto esan da.
Eta ibez izurriteen kontuarekin, nola landareak kontrolatu behar da izurriterik ez etortzeko, nola berak sentitzen duen izurritea bere barnean, eta nola sentitzen duen izurrite hori etor daitekela zaintza txar bat egiteagatik, ez? Eta orduan, nik paralelismoa landu nahi izan dut, ezagik lortu dut, baina landuta bazegoen, bai. Edo kimaketa. Kimaketa niretzako zen kontzeptu bat oso potentea, kriston jokoa ematen du, kimaketa zer kentzen duzu eta zer mozten diozu aguakateari, ze kendu nahiko zenuke beste erlazean, beste pertsonari inkluso, ez? Eta hor, bai horrekin jolasen du, nabili nahi. Eta gaina esan dezula badago, zurtoina teatzen zaionean moztu nahi diela. Ez duela egiten, baina sustraiak bai, uzten ditu, eta enredatu daitezela, baina goraka ez, eta esaten du, hasiko zea, baina nire etxean, nire arauekin. Orduan, bai, kontrol bat bezala zaintza hau nik erabaki dut, eta nik naheten bezala, edo nire arauen barruan ningo da. Bai, sustraiekin ere aipatzen duzu, ez? Momentu baten bera ere sustrairik gabe ibili dela, isarekin nahi duelako egon edo ez, edo nik hor ikusi dut, ez? Autozaintza hori falta da, ez? Sustraitze hori agian norbere buruarekin. Errealitatean ikusten duzuen hori igual esateko fikzioa baliatzen duzuela, ez? Iruditzen zait batez ere argiago gelditu dela Maitaneren eta Ugaitzen kasuan, baina Mirenen agian izan ziteken gutako edo zeinik gertatutako istorio bat, baina irakurri dugunez fikziotzat hartzen dugu, baina uste dut baliatzen dituzuela fikzioaren tresna horiek errealitateari buruz gauza asko esateko. Zaratzea bentsat. Ez, baina, nirean bakit, gero leheno pentsatzen, zolakotan batzutan izaten da idatzi, eta gero beste batek ateako ditu gauzak, nik idatzi bakarrik egin dut gauza batzutan zentzurik gabe. Jarriko dut hau, nire kasuan divertigarri egiten zait, orduan jarringo dut. Baina gau bueltea ematen diozu, erentzia ematen dionean, aitona horrek hiltzen denean, dirua ematen dio seme alaba guztiei. Eta bere hilo bai, ez diola izen ez deitzen baizik eta burla egiten dio, ez dakitzen bat iseka botatzizkio. Uzten dioi jauregia, 30 egunez zintzen bat badu erlautza. Baina horreko izan zu, familia guztiare gorlotatzen da elkar, bakoitzak berean nahi du ez du bestean ez du beste zainduko berea bakarrik nahi du, orduan eta familiko bada, baina izorratuko deuz zenetzako nahi dut erentzia, orduan holako gauza pentsatzen, baina ez idazten ditu denean, ez da beste gabe, erlazia egiten ditelako. Baina gara, igual, bigarren irakurraldin eta estezak kontu, haure ikutu du, hau, izan daiteke. Gauza asko ikutu dituzu, Tartean, eta hau da, azkenengo gauza sartu nuna, oinezko eta txirrindularen arteko gerra bat, bai. Gerra bat mundu mailan afektatzen duena, mundua, ez dakit nola den esalea, mundua ez da berdina. Txirrindulari eta peatoien arteko gerra ondoren, edo, Nire kasuan nik errealitatetik, esan bezala oso gertu kokatuta dagoela uste dut, eta lehen nire izenak aipatu ditugu aurreko saioan, ez? Carlos eta Joselu eta nirean ere Idoia, Amaia eta Jokin dira, ez? Oso izen arruntak horrexegatik, ez? Nik uste gertuko realitatean bizi ditugun gauza gertatzen zaizkielako. Pixkat ipuinean sartuta edo ipuinen protagonistetan sartuta, kuriosoa iruditu zaidan gauzetako bat izan da, 3 ipuinetako protagonistak hain diferenteak izan da, protagonistak edo elementu nagusia, arrautza bat, Idoia izango litzatekena eta aguakate bat, hain elementu diferenteak izan da, nola 3rek aldi berean transmititzen duten gogortasun bat eta hauskortasun bat. Eta kuriosoa iruditu zait, zaintzaren gaiari erantzuteko zuen ipuinaren elementu zentraletako bat izatea hain gogorra eta hain hauskorra era berean, ez? Horren eraikuntza hori nahita
bilatu duzuen edo... Nik adibidez, aguakatea topatu nuenean, flipatu nuen, ze gidetan, eski oso zai, horregatik esan dute zaizuela aterako, bueno, agian bai, oso zai, ez du, ez dakit zenbat gradotik berako temperatura aguantatzen, baina ez dakit zenbat gradotik gorakoa ez da ere. Ez du ez ur asko aguantatzen, baina ur gutxirekin ostoak ez dakit zer, eta esan, nola zaintzen da hau? Osea, ez pasa, baina ez iritsi, baina ez hor, eta hor bai ikusi nuen, hori bat dela ere gure oso humanoa iruditu zitzaidan hori, ez? Bai, onaino bai, baina gehiago baldin badaia ez, eta onaino ez, baina hau gutxi da, eta batez ere erlazioetan ze eskatzen dugun, ze ematen dugun, ez? Zenbateraino, zenbat. Eta horra aguakatea, bai, iruditu zitzaidan, ematen du, ez dakit duen esan, oso zaila, zaintzen oso zaila den elementu bat da, aldi berean oso euskorra delako, baina aldi berean, ateatzen denean, kriston ezurra dauka, eta indarra, fruitu gogor bat emate du, ez? Osea, bai, anbigotasun hori pila bat gustatu zitzaidan, eta oso gertu ikusi nuen, protagonistaren gandik, bai, nik protagonista zen zenean aguakatea, nik igual A ikusten dut, gehiago, baina bai, dia bien paralelismoare, bai, orduan... Eta lautza izan zen, joko ematen duelako baita ere ez da gogortasun da euskoltasun hori. Gaina dago momentu baten puskatu egiten dela. Ez benetazkoa, baina beste bat. Duan, azkenen hori da joko atlautzat, alde egiten baldin baizu, hau txingo da. Orduan, demozen gainean egon beltzen zerbait da, eta joko horrek ematen zuen. Niren protagonistaren kasuan oso humanoa da, ez? Batzutan egoeraren arabera gogorra gara eta beste zenbait egoeratan bigunagoak edo ahulagoak edo. Bueno, eta protagonista edo elementu zentralak pixka alde batera utzita, uste dut hirurok egin duzuela ariketa zail bat oso ondo egin duzuena. Izan dela, protagonista ez diren beste pertsonaia edo beste elementuei lekua ematen, asmatu duzuela, zuen ipuinetan. Gaitzen kasuan pertsonaia asko daude, baina badaukate ez, bakoitzak badauka bere lekutxoa. Mirenen kasuan igual pertsonaia gutxiago edo elementu gutxiago gertzen dira, baina ipuina erabat baldintzatzen dutenak. Eta Maitane zure kasuan badaude, aguakatea bera izan daiteke, igual elementu bat, baina gero arekin gurutzatzen diren beste elementu batzuk ere badaude, eta uste dut asmatu duzuela horri leku bat ematen, ez dakit hori erronka bat izan den, edo berez atera zaizuen, ze uste dut horrek ipuina sostengatzen duela nolabait. Bai, niri ere, bai. Azkenean uste dut zaintzari buruz hitz egin nahi baduzu, objektu bat, objektu gramatikan, bat egon behar du zaindu behar duzun hori, ez? Orduan, bai edo bai, beste bat egon behar zuen. Niri iruditzen zaidan beste bat egon behar zula. Kontrapuntu bat behar du, ez? Bere ideien aurkako zerbait botako diona erantzuteko eta bereak azaltzeko, azaleratzeko. Edo mugimendu hori eragiten dion beste bat, ze bestela... Hori dana kuestionatzeko edo zer gauza egon behar du, bai. Orduan, bai besteak ere pixua irabazi behar duela, bestela ez izatea... Horla idez, zure kasuan miren, justu aizpan figura dela, ateatzen da, bi aldiz aipatzen dute, horako zerbait, zenbateko pixua dakan, ipuin guztian zaz. Eta zenbat baldintzatzen duen protagonista. Eta gainera hor, pertsonaiaren eraikuntza oso ederra da, ze hori bi aldiz edo hirutan aipatzen da, eta egiten duzu pertsonaiaren irudi bat oso argia. Oso argia, eta hori batzutan oso zaila da, pertsonaiak horrela marraztea, ez? Pintzela da gutxi batzuekin, eta ja jendeak irudikatzea pertsona bat, benetazkoa, inkluso fizikoki, osea, bai, hori oso polita da. Aita ere, bai. Aita oso gutxi agertzen da, eta oso irudi indartsua da, aitarena. Pertsonaiez eta protagonistez ari garela, eta zaintzaz ari garela ere, igual, kasi, eskatzen zidan zerbaitek generoaren gaia ateratzea, ze miren, uste dut zure ipuinaren kasuan, genero komponentea ez dela badaezpadakoa izan, ez dakit igual bai, baina iruditu zait irakurri dudanean nahita erabilitako genero komponenteak aukeratu dituzula. Maitane zure kasuan
izenek, protagonista edo pertsonaien izenek ez dute genero marka bereziturik letrez izendatzen dituzulako, baina ez dakit ipuinaren irakurketa aldatuko luketen, zuen bion artean adibidez, Idoiaren kasuan, Idoia beharrean beste genero marka bereziturik gabeko izen bat erabilita eta zurean genero markadun izen bat erabilita. Ez dakit hori nahita egindako autu bat izan den edo? Nire kasuan bai, ahizparekin zalantzak izan nituen, baina hor ja bai topikoetan erortzera joango nintzatekeela. Beraz, biak ahizpak, biak emakumeak jarri nituen, baina nik uste nire kasuan bai, pixua duela eta errealitatea islatzen duela, ez? Maitaneren ipuinean pentsatuta ez dakit hainbesteko karga izango lukeen, genero aldatuta. Ez daukat hain garbi. Nik ez dakit, generoaren karga pertsonaiarengan edo niregan, ze, ni hau idazteko nire generoak baldintzatu nau eguneko 150ean. Baina gero nik uste dut hor erlazio bat kontatzen dela eta erlazio horretan izan zitekela biputil bineska alderantzi, ez dakit. Baina nire idazteko orduan izugarri. Ze nik ikusi nuen nire burua egoera horretan, nola, emakume izateagatik zaintza, hain argi daukat zaintza tokatuko zaidala, aurreratzen naizela. Bikotekide posible horrekin, hasten naizela pentsatzen, eta zaharrak garenean zer. Eta beraz bada zaintzen nik zainduko dut, bai zainduko dut, porque ez dut alde ingo, egoista alde iten badut bera gaizki baldin badago. Horrelakotan sartu nintzen, eta hori emakume naizelako da. Ez dut esaten gizonek ez dutela horrela sentitzen, baina nik uste dut niri etorri zitzaidala genetikatik zuzenean. Da horregatik zaintzaren gaia proposatu zenean ere bertigoa eman zian, zen etorri zitzaizkean amatasuna eta esan nun, pixkat non kokatu ni eroso, baina zerbait eta hitz egiteko, benetan. Orduan pertsonaien ez dakit, baina nirea erabat. Nire kasuan amatasuna da gai zentraletakoa, beraz ezinbestean protagonistak emakumea behar zuen. Eta gurasoetan pentsatzen dut agian ama beharrean gaixo zegoena aita balitz, agian ama etzela telebista ikusten egongo alaba iritsi zenean, ez? Bai, beraz generoen autua kontzientea izan da. Gogaitzu beste igual ez du erabat zeharkatzen zure ipuina gai honek, orain aipatu dugun gai honek, baina bueno, ez dakit horrekin pentsatu duzun zerbait edo besterik gabe horrela atera zaizun. Ez, hoi bestela, generan gaiana horregatik zen, hasieran zaintza hartutakoan beldurloi. Osa nahi dut, hemen hasiko naiz, obioak dian gauzak kontatzen eta bat, etzean ateako adiez, leheno Maitanek komentatun bezala, nirenen azkenengo dialogoa hain da naturala ez hitzetan ateako. Osa, holako zerbait planteatuko baldin manu, izango zen esaldiak, batak bestei esaten dizkionak, ez dakit naturaltasunik gabe eta beste. Orduan, bai izan zala, horretan ez erotzeagatik, ies, bai. Pixkat eskapista izan naiz zentzu hortan. Bueno, nik azken amu bat botako dut igual denontzat ere badena eta zuei igual jarriko dizuet marroia erantzuteko, baina bueno, aldu zuena egin. Hiruron ipuinak irakurrita sortu zaidan galdera izan delako eta uste dut gurutzaketa hori interesgarria izan dela, pixkat Maitanek orain aipatu du ez, emakume bezala sozialki eraiki zaituztenean badaukazula zaintzarako joera bat eta iaia bete behar bat eta derrigortasun bat ere bai. Baina, bueno, bai arrautzarekin, bai idoiarekin, bai aguakatearekin, hirurekin sentitu dudan galdera izan da ea zaintza jaso izanak edo zaindua izanak zorretan uzten gaituen, zaindu gaituen horrekin. Nire ipuinaren kasuan hori da, ez, idoiaren muina hori da, eta bere amak ala sentitzen du, ez. Nik txikitan zaindu zintudan, beraz tokatzen zaizu orain ni zaintzea.
eta berak bere ahizpari leporatzen diona hori da, eta bere buruari ere bai, ez? Berak, bere kontzientziak eskatzen dio ama zaindu behar duela, eta bere ahizpak ez du hori sentitu, eta horrek haserretzen du, ez? Bera gai izan da horre eten hori egiteko, eta ni ez. Eta horren inguruan dauka, ez? Ama izateko zalantza hori azken baten. Uste dut, senarrak esaten dionean momentu batetan, uste dut esaten diola berak, ez nago ziur, gurasoa, seme alabak zaintzea maitasunez egiten duzula, gogoak ematizulako ume hori zaintzeko, eta gurasoak zaintzea dela zuk aukeratu ez duzun zerbait, baina beti tokatuko zaizuna, ez? Eta, karo, hori hor dago gaiare bai, ez? Osea, hori ez da aukeratzen. Aukeratu dezakezu, aizpa bezala, noraino nahi duzun horregon. Baina hor ikusten dena sozialki, eta sozialki gertatzen dena hor kritika izugarria jasotzen dezula. Erabakitzen bauzueten hori egin. Nik abiz nirean planteatzen dut hori. Bikotekidea zaintzen ez delako, bere burua zaintzen ez duelako momentu batean, ez dakit nik zer. Minbizi bat daukala biriketakoa izugarri erretzen duelako beti, ez? Hor momentu horretan zuk erabakitzen bauzu nik hemen ez dut egon nahi, ez eta pertsonari baite, baina nik zaintza honetan ez dut egon nahi banoa, hor kritika zure gainen eroiko dena da kristona, egoismoa eta orduan hor noraino aukeratzen dugu guk. Zaintza eta noraino egiten dugu egin behar delako, eta jazta, ez? Egin behar delako. No, ez bada, ez, hori galdetzen duna, ezakit ipurdia garbitzen oso, beharko erantzuten dio, ez dago besterik. Orduan, bai, ez da, hau egin behar da, eta jazta. Eta alare, aizpan figuran, ala interesgarria, bale, esaten du ezetz, baina Afrika pediatra dijoa. Osea, eta handik bialitako opari guztiek dekoratzen dute etxea. Orduan, bale, junda, baino badao, ez du egunerokoan zein du nahi, baino egunerokoan dehor dao, eta karo, orduan kritika horiek protagonistak idoiak iten ditu, baino akaso beste guztiek ez. Orduan baita ere, nik uste nahi eta aukera duta izan da gaina. Ez dakit, junda Hego Afrika bidaiatzea, edo bere burua aurkitzea, ez. Baina zaintza lan baten. Orduan, gehot gatzea, ja, baina zenik leporatuko jo horrez egotea, beste, ez dakit, munduko kausa handi baten baldin badago. Orduan bai. Kasu horretan ere nik uste dut ama batek alaba bat kritikatzea horregatik ere zaila da, ze ere ikasi dugu humildade horretan egoten, ez? Eta baina alaba bakarra izango balitz eta erabaki balu ama ez zaintzea, talde itea, gurasoak bakarrik egongo balira etxean, orduan agian bai egongo zen hor mina handi bat alaba horrekiko, ez? Baina badago beste alaba bat zaintzen nagoena, orduan ni zainduta sentitzen naiz, orduan jazta. Bueno, erantzun dugu zehaz. Bai. Ez dakit galdetu duzu. Ja, galdera Bueno, ez galdera potoloa da, eta igual denontzako zen, baina, bueno. Ez dakit zerbait gehitu nahi duzuen, esan nahi duzuen zerbait, bukatu baino lehen. Ni eskertzea. Osea, honetan parte hartzeko deitua izanagatik, ze iruditu zait lan zoragarria, nik idazten asko disfrutatu dut, zuenak irakurtzen pila bat, eta guain hemen ere bai, eta sentsazio hori nola zein polita den ikustea, gai batetik abiatuta zenbat mundu dauden, pertsona bezain mundu. Eta hori ederra iruditu zait, oso eskertuta nagola. Oso pozik etorri naizela gaur, usur bideraino. Bai, dana esan dela baita. Bueno, eskerritzekin izte ondo dago, así que, eskerrik asko.